Mondragon Unibertsitatearen lanki kooperatibismoaren ikertegiak antolatuta kooperatibagintzan topaketaren 6. edizioa eginda Eskoriatzako kampusean. Aurtengo gaia, kooperatibak gizarte eraldaketaren ekinbidean berritzen. Hau da MU Telebistako denboraldi honetako azkenengo bideoa, eta eskerrak eman nahi dizkizuegu pantailatzean egon zaretean. Saiatzen gara kooperatiba ezberdinetako kideak hemen bildu, elkartu, eta gaur egun kooperatibismoak dituen erronkan inguruan hausnartzenko espazio bat sortzen. Aurtengo gaia izan da kooperatibismoak eta gizarte eraldaketa. Eta norabide horretan ekarri nahi izan ditugu momentu honetan kooperatibetan dauden esperientzia berritzaileenak eta amankomunean jarri esperientzia guzti horiek bata bestearekiko osagarri direlako. Topaketan Patrick Duguay Quebeceko eskualde garapenerako kooperatibako zuzendaria, Ana Moreno erakunde iraunkorren ikerketa taldeko koordinatzailea eta lurraldeko 7 kooperatibetako ordezkariak aritu dira euren esperientzia partekatzen. Hombre, oain arte oso interesgarria, nik uste bi mezukin gelditu naiz nire zentzuan. Patrickek esan duna ezberdina guretik, baina lotura bat hartzen dut, berak esan da benean kooperatibak bere kideenak diela, eta netzat hori mezu oso garrantzitsua da. We managed to make some networks of cooperatives in different regions who are working in the territory to build new cooperatives that can respond to new needs or aspiration of the community. Eta gero Ana Morenok beste gauza interesgarri asko esan ditu, eta niretzat garrantzitsuenetan saiatuko naizena Eroskiren kasuan lotzen da eraldaketa soziala zela enpresa egiteera bat dan. Ez bakarrik COFIF banaketa edo diru laguntza banaketa, baizik eta enpresa egiteeran nola eraldaketa sozial hori egin geiken baita praktikara eraman, ez da kasu praktiko hori azaltzeko asmoa Eroskiren kasuan. Entonces, cada empresa, desde su actividad, desde su negocio, con sus grupos de interés, tiene que decir ¿cómo puedo yo contribuir? Y bueno, realmente llevan años viendo cómo lo acercan a su actividad principal, cómo dan respuesta a las necesidades de los grupos de interés, y eso lo vemos en el día a día porque es difícil verlo. ¿Cómo lo vemos con el reporte? Hay unos estándares para hacer informes de sostenibilidad, de responsabilidad social corporativa. Entonces las empresas año a año, siguiendo estándares internacionales, pues van contando lo que están haciendo. Y si los analizamos, vemos que realmente ese compromiso con la agenda de sostenibilidad pues está creciendo. Y lo más interesante es que es cada vez más una ventaja competitiva. Así que esa responsabilidad social es no solo tengo una cuenta de resultados económica, tengo una triple cuenta, económica, social y ambiental. Gure diagnostikoa da arlo honetan kooperatibetan salto kualitatibo bat emateko unea badela, baditugula minbre batzuk, esperientzia zehatzak martxan ja badaudelako, eta pixka bat aprobetxatu nahi izan dugu jardunaldi horiek, norabide horretan ere, modu amankomuneagoan guztio jarri, eta norabide horretan gauza zehatzak eta lankidetza zehatzak etorkizunari begira jartzen. Zan dugu badaukagula erronka interesantea, kooperatibak proiektu sozio-enpresarial bezala garatzerakoan, pixkat foko honi ere zentralidadea eman, eta aurrera begirabe, ambizio gehiagorekin gai honetan garatzeko aukera badaukagula.